recamarí. Horritzen dut, bueno, maitagarria hundiarekin, zer hori izan zen kasualitate bat. Garai hartan gurasoek beti parte hartzen genuen, orain ere bai, baina momentu horretan momentu zailak ziren. Dirurik ez egoen, lokalik ez da ere, libururik ez, eta ba. Eta nire zenarra, eta niri beti gustatu zaigu antzerkia egitea. Eta dut, bagenituen olako panpinak. Nik ez, bueno, zu ezinen. Baina iso. Eta orduan, pentsatu genuen, jaialdi bat montatu behar zuten. Dirua pizka, zozketa batzuk egiteko, eta bueno. Eta esan genien andereñoi, nahi izan ezkero, ba, pues, saiotxo bat egingo dugu txotxongiloekin. Bai! Ba, bai. Jo, gu garai hartan ez genekien euskeraz iaia ezer. Zeren, gezurra badirudi ere, ni momentu honetan nitu 28 urte, eskonduta, alaba bat eta beste bat bidean, baina gure ingurunean, pues, inork ez zuen, bueno, inork, itxeringo zuten euskeraz, baina ni ez nekin ezer, ezer, eh? Eta azdun, alaba, jakintzan sartu genuenean, pentsatu genuen, jo, ba, zerbait ikasi behar dugu, alaba neska etxera etortzen baldin bada kanta bat abesten eta nik ez dakiz eri buruz ari da egiten. Gure alaba sartu zen irailan, gu hasi ginen euskara ikasten, eta otsailan ez, urrengo urte bete bat pasa ondoren, ausartu ginen txotxongilo egiten. Claro, ikastola horretan, jaialdi horretan beste andereño batzuk zeuden, eta berehala, ba, hori, andereño esaten duz, ere gara hortan, andereñoak ziren. Enteratu ziren, eta hasi ziren deika. Jo, zu txotxongilo egiten dezute, ba, bai. Eta gure herrira etorriko zinateke? Bueno, bale, noiz, pues, holako egunetan. Eta tikititaka, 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 50 urte. Berehala konturatu ginen, ba, jendearen demanda izugarrizko handia zela. Gu bakarrik egiten genuen txotxongiloa larunbata eta igandeetan. Baina gu ez genekien, oso gutxi genekien teknikari buruz eta bar. Eta gu egin genuen lehendabiziko gauza Kataluniara joan, Barcelonara. Hor hasita zegoen la 60 hamarkadan movimiento de canción catalana, eta titireak, titerek ere bai, eta hor topo egin genuen jende askorekin. Eta bueno, pues, hasi ziren euren panpinak erakusten, euren metodologiak, eta hartu eman on bat euki genuen. Eta gero enteratu ginen, Charleville Messier, hor Paris pasata gero, Frantzian, bazegoen hor jaialdi oso importantea. Hemen ez zeuden jaialdirik, Tolosa oraindik ezen existitzen. Orduan, animatu ginen, osartu ginen hiru, bueno, familia guztiak, hiru semealabak eta gu, eta Charlevillera joan ginen. Eta hori da zoramena, hori zen zoramena. Mundu guztietako titiriteroak biltzen ziren. Erri esan dira, bueno, ez oso txikila, baina, bueno. Eta kali guztietan txotxongiloak, eta antxoki guztietan, eta era desberdinetako txotxongiloak, era desberdinetako egiteko erak. Eta pentsatu genuen, jo, hemen badago zer ikasirik. Garai hartan gu, hasi baino lehen, bazegoen hemen kolorin. Erdal, haiek beti erderaz egin zuten eta kastelet batean. Zuk ez moitu hainbeste, kastelet batean. Eta beti erderaz. Eta beti sistema zen, pues, neska zen gixajoa, pobrezita mia, eta zetorren mutila, taziza, ez takazos, a la bruja, kolorinez elkenpuja. Gure txat kasteletori estua gelditzen zitzaigun. Eta pentsatu genuen, bueno, gu ari gera ikasten, baina ikasten ez akademia batean, ikusten eta ikasten, liburuak erosten eta ikasi.
Orduan, moztu genuen, baita ere, jo, neskak, ai, gixajoak, dan desgraziadas, no son capaces de na, hori ni ez, bueno, nik eta nire, mano, nire senarrak ez genuen hori onartu. Orduan, borrokatu egin behar baldin bagenun, kolorin eta neska. Baina neska, ai, beti kolorinen zai, handa porai. Ona hemen, errekamariren historioa. Bueno, pues esate baterako, ardezagun errekamari. Ni momentu honetan euskal mitologia irakurtzen nuen, laminak banenkien, euskeraz gehiago eta gehiago nenkien. Eta hasi ginen Jose Miguel Barandiaranen eta Resurrección María Azkue liburuak irakurtzen, eta laminak eta laminak. Eta zu garai hartan, esate baterako, Tolosatik, Donostira, etortzen baldin bazinen kotxez, Eloria zegoen, baina zikinkeriz beteta. Dana beteta, osea, zikinkeria zugaitxetikan erotzen zen, espuma beltz bat. Eta nik alako batean pentsatu nuen, bueno, laminak harin nintzen irakurtzen, eta laminak erreketan bizi dira, pues eske, desagertuko dira danak. Orduan sortu zitzaidan ideia ipuin hori idaztea. Errekamari, bere titulu osoa da, Errekamari Euskal Herriko azken lamina. Zeren hor bizitzerik ez egoen. Eta gero modaz ez da pasatzen. Zeren Errekamarik bi gauzak esaten ditu. Ipuin horretan. Bata, laminak errekan bizi dira. Orduan, errekak pos, kakas beteta baldin badago, pos orduan ezinezkoa da hor bizitzea. Lehen da biziko gauza. Eta bigarren gauza, herrian errekamari ez da onartuta. Eta ez da onartuta desberdina delako, errekan bizi delako, aurpegia urdina daukalako, batzutan txurila, bai beste batzutan txurila, txurila, urdina, ilia ere bai oso desberdina da. Orduan, desberdintasun hori. Eta Agustina eta Katxali, eta askotan beti, bueno, errepikatzen dute. Oh, Jesus, erreka batek, lamina batekin ibiltzen dala Martin, zeren hor dago hartzai bat, hartzaian mendira joten da, errekamarirekin topo egiten du, lagunak egiten dira, eta maiteminduak ere bai, maitemindu dira, bai. Maite mindoa, ai, ze farra! Bueno, hori da normala, bai normala, bueno. Ai, ez da errezauekin, eh? Pues, baina bizilagunek ez dute onartzen, inbidietan daude. Eta orduan errepikatzen dute, laminak ez dira gure modukoak, errekan ibiltzen dira lotxagabi horiek, ez, errekatik kanpora bota behar dugu, laminak ez dira gure modukoak, hori oso garbi gelditzen da. Eta hori, zoritxarrez, pasa dira, hainbeste urte, eta horia ez dago lehen bezala, hori esan behar dugu. Eta badago ekologiarekiko jarrera gutxienez teoriko. Baina beharrezkoa da. Hori aipatzea eta ez da modaz pasatzen. Euskal aurren nerabea, adolesentzia, lehenago etortzen da. Orduan ezate baterako gure garaia, hau da ere bai, ba gu hasi ginenean 14 urtetako aurrak joaten ziren euren gurasoekin. Orain 14 urteko aurrak auskalo, arrapasak. Eta murriztu inda. Baina ezate baterako 3 urtetik hasita edo 2 urtekoak ere bai joaten dira. Bai, 2 urtekoak ere bai joaten dira, baina hor 3 urtetik hasita 9 urte arte gutxi gora bera. Txotxongiloak onartzen dituzte beti bezala. Gertatzen dena da, 12 urtekoak, 13 urtekoak, eta zuek jarraitu makinitas ematen neska mutil txikiei, jarraitu, eta egingo dugu beste espezie humana. Baina momentu honetan, edade hori gurea da. Hori egiteko behar dugu. Gogoa. Eta osasuna, eta gero jendearen interesa. Gogoa daukagu, jendearen interesa ere bai, osasuna oraingoz baita ere.
Orain, gero eta gutxiago, ez dugu egiten hain beste emanaldi, eh? Baina egiten dugu etengabe.